aipamen berezi bat guraso elkartekuei, aurten danborra die antolatu dabelako. Baitxe, bertan danborra dan parte hartuko da bendana pepentzetot, merezi dabela txalo bero bat berez, jodigu zen txalu edan entzako. Honetan urte danetan zier biherrien egin daben danei eskerrak emoen naitzegoz. Urtitan zier asamblea dialdatzen junda errixan biherri zenen arabera eta gaztion biherri zenen arabera. Eta asambladik helburu asko eukitzu. Euretako bat, errixai eta gaztiei alternatiba barrisek ere ikitzi izen da. Eta geure arteko harremana holantxe indertu dugu. Beste helburutako bat, jaixei begire jai herrikoiek lortzi izen da. Eta horretako bidingabiz, danon artin pausorik pauso. Beste barik, ondo pasau jaixek eta besarka dagana jaixetan egon ezin da bendanei. Batez be, Castellongo espetxera. Aurrera, Riboliek!